praktikatu euskera gurekin erreza da eta uste dute leloak ja, adierazten dau programa eta zer bilatu nahi dugun berbalagun programarekin eta lelo horrek, esan dugun moduan, grafikoki adierazten dau berbalagunen espiritua. Modu lasaian, aizialdian eta apur bat, era ez-formal batean, euskara praktikatzeko aukera eukitea, nahi dugun, gure kasuan parte hartuko duten berbalagunen programan guztia, pertsona guztiei, ez? Animatzea parte hartzera guztiei, 15 urte daramatzaguz berbalagun programarekin, bataz beste, edo behintzat aurreko urteetan 800 pertsona inguru pasatu dira programa desberdinetatik, eta pasaden urtean esan beharra dago 260 pertsona inguru pasatu zituzten. Bitxikiri moduan, edo behintzat bebai, animatzen dugunen parte hartzeari, animatu gizonezkoi batez ere, ikusi gendun, edo ikusi dugu zelan, 170 pasauta, emakumeak izan dira, parte hartu bezenak emakumeak izan dira, orduan, guzti animatu, baina batez ere, gizonezkoi bebai parte hartzeari. Aukera gehiago dago euskeraz bizitzeko, beste erakunde batzuk, beste administrazio batzuk, edo udaletxe berta, beste aukerak mai gainean edo kalera ataratzen ditugu euskara praktikatzeko eta nik uste azpimarratu behar dugula euskara barra edo kaixo zelan euskara hurbiltzea saltokietara, kaleetara, edozein aukera ona da euskeraz bizitzeko eta euskeraz kalera ataratzea. Galdakon 21. ikasturtea hasiko du aurten berbalagun egitasmoak eta azpimarratu nahi dugu ariketa hau, berbalagun ariketa, pertsonala eta kolektiboa dela aldi berean, ezta? Batetik pertsonala, euskara ikasten ari direnei praktikan, hizkuntza praktikan jartzeko aukera eskaintzen dielako. Baina kolektiboa ere bada, sare bat sortzen dalako hor, ezta? Saretu egiten du euskal hiztunen kolektiboa eta hori uste dugu oso garrantzitsua dela baita. Bai autu pertsonal hori eta bai saretze kolektibo hori ezinbestekoak direlako gure herriak euskalduntzeko. Eta horregaitik jarri nahi dugu balioan hori, ez? Autua euskara ikasteko eta euskara erabiltzeko autua egiten duten pertsona horiek. Autu garrantzitsua da eta asko eskertzen da gaur egun beste kontrako mezu batzuk ere entzuten direlako, ezta? Eta kasu honetan asko dira egiten dutenak euskararen aldeko autua, euskaraz bizitzearen aldeko autua. Eta baita ere jarri nahi dugu balioan, hor sortzen den sare kolektibo hori. Sare hori hor dauelako, pertsona berriak edo hiztun berriak behar dutenean, eurek behar dutenean apuntatzeko eta aukera hori izateko, ez? Parte hartzen dute gainera herriko ekimen askotan, ez dakit Galdakaon, bai jaietan edo korrikan, euskaraldian, mintzodromoan, berbalagun taldeak beti dira hor finko dauen kolektibo bat. Eta esaten duguna, bizirik dago eta ateak zabalik ditu, beti beharra sortzen jakon edon hori ateak zabaltzeko. Nik konturatzen naz, ze zaila izan behar dan eolako talde erakargarriak sortzea. Gaur egun uste dut berbalagun ez dala kafe baten inguruan elkartzen den taldea. Gaur egun berbalagun honetan aukera oso anitza da eta normalean saiatzen gara lotzen euskararen praktika eta ditugun saletasunak, ezta? Horregaitik eskaintza gero azalduko digute oso anitza da eta hori eskertzekoa gaur egun gero eta denbora gitziago daukago aizialdirako, aukeratzen dugu oso ondo non eman aizialdi hori eta olako eskaintza erakargarria egitea eskertzekoa da. Orduan, zuei eskerrik asko egitaitik urtero alegin hori gauzat diferenteak eskaintzeko, ezta? Jarri nahi nuke nik behintzat Galdakaoko kasuan azpimarratu nahi nuke gurasoek dekien aukera berbalagunen parte hartzeko. Uste dut baliatu nahi dela momentu bat normalean libre izaten dutena gurasoek
eta da umeek extraeskolarrak edo eskolaz kanpoko ekintzak egiten ari diren bitartean hor ematen den denbora, ez? Eta hori momentu horiek ere aprobetxatzeko aukera izango dute, eta bueno, animatu nahi ditugu aprobetxatzeko eta euskarara hurbiltzeko eta saretze hori, esan dugun saretze hori egiteko. Garrantzitsua dalako umeak hasi ahala euskararen gandik ez urruntzea, ezta? Orduan momentu horietan beste guraso batzuekin ohiturak euskaraz badira, igual betirako izango dira. Orduan hori be azpimarratu. Gurean urteroko taldeak mantenduko dira, talde berezi esari naiz, mus taldeak jarraitzen du, dagoeneko talde guztiak hasi dira, mus taldea, eskalada taldea, guraso lagun abenduan hasiko da, gero emango dizugu dataren berri, eta urtengo, abalorioak eta eskulan taldeak ere hor jarraitzen du, talde veteranoa da. Eta urtengo nobedadea, esan dako erronkaz gaiz, txakurrena erronka da, martxan jarri dugu dagoeneko gure kultura ondarea ezagutzeko taldea. Eta bereziki azpimarratu nahiko nuke, Joritzek aipatu den bezala, mendi taldeak eskualde izaera dauka. Eta horrek saretu egiten ditu ez bakarrik herriko jendea, baizik eta eskualdekoa. Azken finean, mendira Gorbeiara joan gaitezke eta Basauri eta Galdakaoko jentea batera joan daiteken bezala, aurten proposatu dugu eta dagoeneko martxan daukagu kronograma ere gure kultur ondarea ezagutzeko taldea. Galdakaotik hasiko gara eta bigarren hilabetean behin izango da maiztasuna, Galdakaoko kultur ondarea ezagutuko dugu azaroaren 8an, eta bigarren hitzordua Basaurin izango da. Eta zergatik hori, lehenik eta behin harrapatu edo erakarri nahi ditugulako etxekoak, eta bigarren trimestretik aurrera beste herri batzuetara ingo dugu salto, buruan daukagu 3. Bermeon izatea, eta zertarako, hango jendea ezagutzeko, hango euskara ezberdina ere entzuteko, hango berbalagunekin geratzeko, eta azken finean, hain hurbil eta askotan hain ez ezaguna den ondare hori, altzor hori hoiek ezagutzeko. Nobedadeak, batetik mantendu ditugu aurreko urtetan martxan egondako taldeak, eta gaina gurean aprobetxatzen dugu nolabait aurkezpen jaia izaten da prentxaurrekoarekin batera, urteari nolabait hasiera ematen dion ekintza nagusia. Eta hor ere guk, interesen inguruko taldeak sortzen dira, berbalagunen interesak jakinda eta ezagututa, eta hortik bideratzen ditugu. Orduan guk asko baliatzen dugu aurkezpen jai hori nolabait berbalagunen nahiak, hau da, ze jaso nahiko luketen, eta zer emateko gai diren ere jakiteko, ze berbalagun asko, adituak dira, hainbat alorretan, tailer veganoa berbalagun batek egin zuen, argazkilaritza tailerra beste berbalagun batek, orduan, hortik tiraka, atera da pizka bat, berbalagun baten proposatuta, gantxillo taldea, esan duguna, baina hori izango da, makrame taldea, hilean 2 aste azkenetan elkartzen da, eta libre geratzen diren beste 2 aste azken horietan, emole berberak kakorratz ikastaroa emango du, Nailu ateterian, beraz, hilabeteko asteazken guztietan, 6:00 8:00 arte, bai makrame, bai kakorratz ikastaroak izango ditugu. Horrez gain, txakur lagunen apostuarena, gaina hasierrek esan duen bezala, egia da, txakurrak egunero paseatu behar dira, txakurrek egunero ditute txiz, beraz horrek maiztasuna handituko luke, eta parke lagunena apustu polita dela uste dugu, behar bat irantzuten diolako, berbalagun batzuek adierazitako beharra zen, eurek etzirela gustora elkartzen tabernetan ume hain txikiekin, horregatik parkean zehaztu beharko litzateke ze parke edo zein plaza, eta azpimarratzeko ordutegi goiztiarra dela. Azkenean lauterdi inguru geratzeko asmoa dute, oraindik egun argitan, temperaturetan nolabait erosoagoa izateko, eta tabernetako zurrunbilo horietatik ere ateratzeko, eta beste aukera bat emateko herritarrei. Beraz, gurasoak basarete eta jaio berriren bat badeko zue, aitzaki gutxi.